Azpeitiko dendatan eta batea azokan produktu aukera oso zabala dago da gaina kalidade honekue, danetik topaulekezu, da gaina produktu bertaku da tratue zuzeneku da. Azkenin, Azpeitiko jendea ezagutu jo eta badakigu zer berde ben eta zer gustu dauzkeben. Azpeiti ingurun lur oso ona azkaunek azaritzako, da orduan ziurtatzeigu oso produktu ona lortzia. Eta gu saiatzea lan freskoena izaten, hortako da, baratzatik zuzenean, bai azoka, kontsumo taldeta, o dendeta, banatze dugu. Gure barazkiak dira egun batean bildu eta hurrengoan eskaintzen ditugunak. Bezerua, zaintzen dugu ahalik eta transparentena izaten, ahalik eta garbina izaten, guk nola egiten ditugun gauzak esaten ez. Bai, interneten badao, baina Azpeitin ere nik uste dantatik daula, baina gehigarri batekin gehiago. Zuzeneko harreman hori. Eta gaur egun handikan jendiak eta eskarrak eman behar dizko bezer hori asko eskartzen du. Irisgarritasuna espaldin bada elikagai eroste aukera hori eukitzia, ezer erabili gabe, zuzenian junara eta erosi, hori da irisgarritasuna benetan. Azpeiti bezalako herrietan, denda txikiek eta ixten nahi dira azkenengo urtietan, eta pena bat izango zen, Azpeitin dakeun bezalako azoka harrau, aldemeneko herrietan ez da ona, o bukatzen nahi dana, geuk hau ez mantentzie. Buke lana ite dugu azkenin bertako jendiekin eta garrantzia handia emate jo eskaintze duen gertutasun horrekin, pixket herriko kontzientzia hori sortzea. Herritarrak elkar ezautzea eta herritar horiek gure kasuen bertan erostie onura handia ikuste dugu. Konplizidade bat da. Azkenian nik eskaintzei zutena badakitona dela, herritarra zea eta ezaguna zea, eta zu bakizunik eskainiko izutena ez dela txarra izango, porque azkenian da familia bat, komunidade bat, ezin dezuzuk pertsona bati ezin diozu ezaguna danean, laguna danean, ezin diozu ezer txarra. Ez zea gustora egongo zure kontzientziakin, zoze txarra ematen bai oso. Esperientzia dakeu herrikukin tratatzen dendan, eta azkenien horrekituna da, behaiek ze behar dazkeben guri izateigu eta guk horren arabera saiatzea material hori eta behaiek berde ben hori ekartzen. Azkenin hori nahi daula, behaiek guztua gotia.